36. orrialdeko 10. ariketa honetan eskatzen digute, adierazteko zuzen errealean, hor agertzen diren bildura biak. Gogoratu, adieraztea esaten denean grafikoki adieraztea zen nahi dabe, baina geuk adierazteaz aparte, hemen tarteeran erabilita adierazita daudenez, guk ere multzoeran edo multzoak erabiliz adieraziko ditugu. Lehenengo grafikoki eta gero bestea. Lehenengo kasuan, ditugula minus infinituk minus irura, baina minus iru ez, bil batetik plus infinitora, hau edanak. Vale? Hemen alda ipinoranik edo hor zure ikusi. Eta hori izango zen grafikoki adieraztea. Multzoeran bi aukera ditugu. Bat, bi multzo idatzi eta bildura ikurrarekin lotu, x zenbaki errealak non betetzen dabe x txikinago minus iru bil zenbaki errealak non x handiago bat. Edo, baten ipinita, x zenbaki errealak non x txikinago minus iru edo bat txikinago x edo x handiago bat. Vale? Bietan ondo. Ados? Bestea egingo dut, eta hau ulertu ez baduzue, bestearekin igual ulertuko duzue beto. Berriro, lehenengo grafikoak. Minus infinituk zerora. 0 barne. Hau edanak. Eta gero, bitik, barne, infinitora. Bai? Orain, lehenengo modua, x zenbaki erreala non x txikinago bardin 0 dan, bil, beste multzo hau, zenbaki errealak non bi txikinago bardin x dan. Edo x zenbaki errealak non eta bete behar duten baldintza da izatea txikinago bardin 0 edo izatea handiago da bardin bi.